Egun on guztioi, diputatu nagusi anderea, foru gobernua, batzarkide maiteok eta gainontzeko guztioi egun on. Egi batzuk esatera etorri naiz. Errarua, Egiak. Eta bat izan daiteke, baina asko esango ditut, bata bestearen atzen, ez naiz hasiko kontaketa egiten, baina bat izan daiteke Gipuzkoako foru gobernuak 2025 aurrekontu proposamen ona, gehiago esango dut, oso ona, aurkeztu duela. Aurrenengo egia. Gipuzkoarren ongizate integralean aurrera egiteko pauso egokiak eta eraginkorrak planteatzen dituena. 1.218 milioi euroko proiektua erraz esaten dela, Gipuzkoar guztien ongizatean bidea egiteko. Zahar eta gazte, langile, haur, ikasle eta jubilatu. Gizon edo emakume. Bertan jaiotako zein kanpotik etorritako. Eider Mendoza diputatu nagusiak eta bere gobernukideek Gipuzkoarekin eta Gipuzkoar guztiekin duten konpromisoaren adierazle den aurrekontu proiektu batez ari gara. Gehiago esango dut, Eusko Alderdi Jeltzaleak Gipuzkoarekin eta Gipuzkoar guztiekin duen errotikako konpromiso politikoarekin bat datorren aurrekontu bati buruz eztabaidatzen ari gara. 67,4 milioi lurraldeko ekonomia ehuna sustatzera bideratzen ditu. Eusko Alderdi Jeltzaleak argi daukanez, aberastasuna banatu ahal izateko, aberastasuna aurrena sortu egin behar izaten dela. Printzipio hori gure politika guztiaren oinarrian dago. Ze oso ondo baidakigu, aspaldi ikasita, sortzen ez den lana eta sortzen ez diren diru baliabideak ezin direla inoiz banatu. Beste 256 milioi euro inbertsioetara bideratzen ditu aurrekontu proiektuak. Askotariko inbertsioak errepideak egokitzeko, aipatu da, Zarautzko herria aspalditikan zai dagoen saihesbide egiteko, gaintxurizketakoa hobetzeko, hainbat gauzetarako. Eta guztiotatik 72 Gipuzkoaren etorkizunaren garapenean giltzarri diren proiektu berritzaileetara zuzenduta daude. Berritzaileak. Punta-puntako proiektuak, berrikuntza teknologikoa garatzen dutenak, gizartearen zahartzeari erantzutea eta laneratzeko zailtasunak dituztenak laguntzea helburu duten proiektuak. Basokudeak eta jasangarria, kultura, euskera edo parte hartze deliberatiboa ardatz duten proiektu berritzaileak. Gure gizarte politikak erreferentzialak dira Gipuzkoan. Gure garraio publikoa erreferentziala da Gipuzkoan. Alegia da, Gipuzkoako garraio publikoa erreferentziala bazter askotan. Hau esan nahi dut. Kogobernantza politikak, aitzindariak. Euskera berrindartzeko arigune egitasmoa, aitzindaria. Zaintza ekosistema lokalak, aitzindariak. Bakardaderen aurkako estrategia, aitzindaria. Basotik, basoen kudeaketa publikoerako fundazioa, berritzailea, hitz aldatu egingo dut. Berrerabilpenerako zentro berria, berritzailea. Baserritar misto profesionalaren programa, berritzailea. Mugipoloa, teknologian erreferentziala. Badalab, berritzailea. Arantzazulab, berritzailea. Hainbeste gauza berritzaileak egiten ditu eta Gipuzkoako foru aldundiak. Eta azkenerako utzi dut lehentasun guztien artean lehena. Gipuzkoako pertsona guztien zaintza eta babesa. Eta helburu horretarako aipatu da 2025ko aurrekontu honetan 528 milioi euro jasotzen dira. Hori guztiak pertsona eta familia zaurgarrienei bideratuak. Arreta eredu berri eta berritzaile bat lantzeko. Pertsona erdigunean jartzen duen eredua gauzatuz, garatuz, aplikatuz.
Gure helburua ahaldun nagusiarena, foru gobernuarena eta esango dut baita Eusko Alderdi Jeltzalearena hauxe delako. Gipuzkoa gero eta lurralde berdinzaleagoa izatea. Gero eta lurralde berdinagoa izatea. Gero eta gehiago. Eta hau esatea erraza da, baina kontutan hartu dezagun Europako herrialde garatuenen artean dagoeneko eta zorionez desberdinkeria mailarik txikienetarikoa daukagula Gipuzkoan. Hau guztia, eta gauza gehiago, dira, gaur eztabaidagai daukagun hemen aurrekontu proiektu hau. Baina batzuentzat alferrik da. EH Bildurentzat dena alferrik da. Eta asko ez da inoiz aski. Ze EH Bildu autoerreferentziala da. Berez, ezkerra abertzalea nik ezagutu izan detanaren arabera beti izan den bezala. Autoerreferentziala, eta horrek esan nahi duna da, beraiek edo ezerrez. Eta esango nuke, gaur egun gainera, EH Bilduk ederki egiten asmatzen duen gauza bat badagoela. Da, berkalkulatu. Berkalkulatzen ez da erraza esatia. Etengabe, berkalkulatu eta berkalkulatu. ¿Qué le renta más? Y ese es el fin de un interminable recálculo. ¿Qué le renta? Bada egia, beste hau ere, Gipuzkoako Foru Aldundiarena, gutxiengoan dagoen gobernu baten egoera dela. Eta hori horrela izanik, gutxienez, oposizioan dagoen alderdiren baten baiezko botua behar duela bere aurrekontu proiektua aurrera ateratzeko. Iaz ere, Mendoza diputatu nagusia saiatu zenez, baina iaz ez zuen lortu. Gipuzkoako oposizioko 3 taldeak ezezkoan jarri zirelako iaz 3. Handienetik txikienera 3. Eta ez dugu esango 3 bat egin zutenik, baina bai esango dugu ezezkoan bat etorri zirela iaz. Bat ezezkoan. Ezezkoan bat etortzea ametitu daitekeelako nunbait. Eta esango du batek, baina gauzak aldatu egin dira arrezkeroztik eta aldatu egin dira, bai, nik ere usten eta aldatu egin direla. Eta zertan aldatu dira gauzak, ez dut esango joan dan urtetik exactamente, azken bola honetan utz dezagun horrela, konfrontaziotik errenta politikoa atera nahian ibiltzetik, EH Bilduko estrategek, ze seguru gaude EH Bilduk estrategak dituela, estrategek bestelako itxurak egitea, hobeto ateratzen zaiela, erabakitzen duten unean aldatzen dira gauzak. Eta horixe da, azkengo bolada honetan, gertatzen ari dena, EH Bilduko estrategian adituek, ze seguru gaude estrategian adituak direnak dituztela, erabaki dute erakundetan boterea lortu ahal izateko egunen batean, boterea lortu, eskuratu ahal izateko, erdigune soziala, erdigunea, erdiko ubidea, nahi dezuen bezala esan ezazue, konkistatu egin behar dela. Hori, hala da. Eta nola lortzen da erdigune soziala, erdiko ubidea konkistatzea? Hauzo labur jasota, formula bat badago, eta da, Eusko Alderdi Jeltzalearen betiko tankera kopiatuz. Eta hau, aspaldidanikan da, pentsatzen ari naizen zerbait, eta grazia egin zidan, nola Podemoseko Etxebeste Andereak elkarrizketaren batean gauza bera izan zuen, irakurri egin nion, grazia egin zin, eta hain dela gutxi GKS-eko beste bati ere gauza bera irakurri diot, eta baita grazia egin dit, eta pentsatu detara, bai. Estrategia polita da. Kopiatu dezagun PNV. Eta izan ere, zentralitatea lortzeko supergaizki, geratzen da
konfrontazioa, oso gaizki geratzen da, jun, etorri, eta beti ez, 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 jardutea. Eta orduan, erabaki dute, estrategia dituek, akordiorako borondatea, borondate zintzoa, egiazko borondatea, inoiz ikusi gabeko borondate bat, proiektatzen duen errelato berri bat jarri behar dela martxan. Eta akordioetarako jarrera prestuaren itxura emateko, negoziaketei ezin zaie muzin egin, eta gurean, Eider Mendoza diputatu nagusiak, honek bai, berak bai, benetako akordio borondatearekin, benetakoarekin, eskatutako bilera handana batean bueltaka ibili beharra dago, eta bilera horietan proposamenak eta kontraproposamenak jaso eta egin beharra dago, eta horrelaxe izan zan iaz, EH Bilduren esanetan, iaz, inolako marra gorririk ez omen zegoen hartan, azken momentuan EH Bilduk patrikatik ateratako marra gorriekin agertu zen arte. Eta zer gertatzen ari zen bitarte horretan? EH Bildu bai eta bai Madrilen, EH Bildu bai eta bai Nafarroan, han eta han bai eta bai, eta aldiz hemen, Eusko Alderdi Jeltzaleari ez eta ez, ez eta ez Legebiltzarrean, ez eta ez Gipuzkoan, eta iaz ez eta ez baita Araban. Eta hori guztia horrela da, osea, egitate frogatua da. Baina estrategiak beti hobetu daitezke, perfekzionatu daitezke, eta hala egin du Bilduk. Perfekzionatu egin du estrategia. Findu, zorroztu egin du bere estrategia. Hainbeste landu du, hainbeste perfekzionatu du, hainbeste sofistikatu du estrategia etxasuela pentsatu hau esplikatzea erraza denik. Momenturen batian EH Bilduk, momentu batian baina gehiagotan komentatu du azken bola honetan ebai, Nafarroan gauzak beste era batera egiten direla, hori balitz bezala Nafarroan akordioetara iristeko arrazoia beste era batera egiten direla, Etxebite presidenteak aukera ematen dielako aurretikan eranzteko beraien ikuspegia, beraien espiritua bera, aurrekontu proiektuaren erredakzioan, eta aldiz hemen horrelakorik ez dela egiten. Hori entzun izan diet, EH Bilduko bozeramaile ezberdinei ez aspaldi. Eta pentsatu izan dut, hori esaten dutela, baina ez dutena esaten dela, Gipuzkoako diputatu nagusiak aurtengoan behintzat oposizioko hiru alderdi eskaini ziela, nolabait aurrekontu proiektua aurkeztu aurretikan beraien iradokizunak, beraien sugerentziak, eskariak edo danalakoak egiteko aukera, eta hiruetatikan biek hala egin zutela, eta hirutik batek ez zuela egin, eta sorpresa, hirutik bat hori EH Bildu izan zela. Hori ez dute esaten, eta beraz, neri tokatzen zait hau ere esatea. Bitarte honetan, EH Bilduk sarri askotan agertu du publikoki, hori, izan daiten bezala, negoziatzeko bere borondate zintzoa. Baina eta berriz, tengabe. Eider Mendoza diputatu nagusia deitutako 2 terdi edo gehiago bilera horietan parte hartzen zenuten bitartean. Oposizioko beste bi alderdikin batera egin dezuen ariketa, hiruek egin bai badezue. Eta horrela, oposizioko hiru alderdien proposamena jasota, aztertuta eta ikusita elkarren arteko kontraesanik gabe, gai askotan bateragarriak zirela eskariak, foru gobernuak hiruei proposamen bateratua luzatu zien. Bai? Eta esango nuke, bertan proposamen horretan egindako eskaintza askotan, EH Bilduri zuzenean bideratutako proposamenak luzatzen zirela. Baina nonbait, EH Bilduri ez zitzaion gustatu proposamen bateratuarena. Eta ez zitzaion gustatu oposizio guztia berdin tratatu izana, bere hitzak dira, eta uste dut osotasunezko zuzenketan daudela, ordezkaritza maila hain ezberdina izanik. Eta hori da, hain zuzen bai, osotasunezko zuzenketa honetan dauden bi arrazoietatikan bat, edo bi aitzakietako bat, hobeto esan da. Beste argudioa da, jakina egiturazko aldaketak, nola ez egiturazko aldaketak behar dituela. Eta beraz, ez zaiola egoki iruditzen aurrekontua EH Bilduri. Nafarroan urtez urte, aurretik eta ondoren sartutako partida guztiak kontutan hartzen dituen ehuneko 0,2ko tratuak,
kakotxartian jarri zazue egiturazko aldaketak ekarriko balitu bezala. Edo Arabako joan den eguneko 10 milioiek egiturazko aldaketak ekarriko balitu bezala. Gure amazanak esango luken bezala ez zion tokitxarrian. Eta bain, gure ustez, hau ja, benetan, egia dala usten dugu eta azaldu egingo dugu. Zer da benetan gertatu dena? Hauxe, baten batek ere aipatu du. Gaur, Gipuzkoako Alderdi Popularrak aurtengoan bere burua plazaren erdian jartzea erabaki du. Eta horrela egiteko erabakia hartuta zeukan lehen ere. Ez azkenengo momentu honetan, ez eskaintza bateratua egin zitzaienean hiru alderdiei, baizik lehendik ere bai. Alderdi Popularrak politika orokorreko plenoan ala salduzun arrezkerostikan ere somatu diegu eta guk somatu diegun bezala hori esaten Ganbara honetako beste gainontzeko taldeetako kideek ere bai. Eta horretikan, Alderdi Popularraren asmoa antzeman da, EH Bilduk lehen aipatu duten estrategia berri horren baitan, negoziak eta itxurakerietan ibili da, ea PPek noiz azalduko publikoki bere asmoa. Eta PPek bere baiezkoa adierazi orduko, eta orduko, aktibatu da EH Bilduren estrategia mediático guztia. En el momento en el que el Partido Popular expresó públicamente y, yo creo que inteligentemente, su voluntad de apoyar el presupuesto, y sin pedir vetos ni pedir exclusividades ni exclusiones, por cierto, pues se han precipitado los hechos, cronología cierta de los hechos. Como EH Bildu ya está esperando que se produzca el movimiento del Partido Popular, el 25 de noviembre Otegi dice: EH Bildu respetará lo que decidan, se refiere a la Diputación de Guipúzcoa, sin perder la sonrisa, esto es importante. Pero tienen que elegir, ¿es con EH Bildu o con el PP? Y yo diría que tanto, sin perder la sonrisa, porque EH Bildu lo que está es esperando a que se produzca el elemento que desencadenará su estrategia centrada en Guipúzcoa y en concreto, no lo tomes como falta de humildad, en concreto en el PNV de Guipúzcoa. El 27 de noviembre, 2 días después, el Gobierno foral llama uno tras otro por enésima vez a los 3 partidos de la oposición para plantearles la propuesta común, que responde a las posiciones que se consideran perfectamente compatibles entre ellas, de todos ellos. Al día siguiente, 28 de noviembre, y sin esperar más, el Partido Popular, repito, inteligentemente, anuncia: vale, votaremos que sí. A las 2 horas de este anuncio del Partido Popular, a las 2 horas, se produce la comparecencia en rueda de prensa de EH Bildu, que dicen: ajá, pues nosotros no. Y a pesar de que EH Bildu sabe muy bien que el Gobierno foral ha mantenido una negociación abierta desde el principio, sin preferencias, sin exclusiones y sin vetos, Mayalen Iriarte en esa rueda de prensa dice: el Gobierno foral se ha decantado por el PP y le ha faltado voluntad para negociar con EH Bildu. Al día siguiente, 29, EH Bildu presenta la enmienda a la totalidad que discutimos hoy. Y al mismo tiempo, Ochandiano, portavoz en el Parlamento, anuncia: no vamos a presentar enmienda a la totalidad a los presupuestos del Gobierno vasco, porque, por supuesto, nuestra voluntad de negociación es súper sincera. A ese mismo tiempo se activa la negociación entre EH Bildu y la Diputación de Araba, esa que acaba de terminar con buen fin. Y nos alegramos sinceramente por Araba y los arabatarras. Y conclusión: EH Bildu ha esperado al PP para alimentar su relato. Ese que dice que el PNV de Guipúzcoa prefiere al PP y deja de lado a EH Bildu. Mientras EH Bildu aparenta tener vocación de acuerdo universal y demuestra, por supuesto en Araba, que cuando hay voluntad, son sus palabras, se puede llegar a acuerdos con EH Bildu, porque en Guipúzcoa no tenemos esa voluntad. Kontakizuna eta kontua. EH Bilduk hilabete hauetan guztietan badaki, Eider Mendoza benetan aritu izan dela borondate honez negoziatzen. EH Bilduk beti jakindu akordiorako bere borondatea egiazkoa izan balitz, akordioa lortu ahal izango zuela Gipuzkoako Foru Aldundiarekin.
Berez, EH Bilduk negoziaketaren jokoan jarraitu du. Eider Mendozak espresuki horrela eskatuta, hala da, naiz eta osotasunezko zuzenketa aurkeztua izan eta ezezkoa iragarrita. Hori horrela da, eta horrelaxe baita, ezen EH Bilduk astelenean bidali baitio azken kontraproposamena diputatu nagusiari, aste honetako astelenean. Dokumento horretan, EH Bilduk nabarmen leundu ditu bere iazko eta hasierako marragorriak edo helburu nagusia maximalistak. Ez du gizarte politiketan doakotasunik eskatu, ez du erreferentziala den Gipuzkoako zaintza ereduaren publifikaziorik eskatu dokumento horretan. Gauza asko eskatu ditu, hori egia da. Hala da. Baina gauza asko hoiei, erantzun konprometitu bat ematen saiatu da foru gobernua. Eta Eider Mendoza diputatuak eta bere gobernuak horietan guztietan, eskakizun guztietan adostasunera iristeko moduko proposamena prestatu du aste honetan bertan. Eta zer egin du orduan Bilduk? Behaiek astelenean eskatutakoari ezetz esan. Esan dezu ezetz, baina nik esango dizut ezetz esan dezuela. EH Bilduk eskatu bezala, zaintzako zerbitzu publikoen kontratazioan klausula sozialen bitartez irabazi asmorik gabeko elkarteak kontratatzeko konpromisoa azaltzen zaio eta Bilduk ezetz. Hirugarren sektore sozialaren eskutik datozen 2 urtetan egoitza berriak eraikitzeko 25 milioi konprometitu diputatu nagusiak eta bere gobernuak eta Bilduk ezetz. EH Bilduk eskatu bezala, astelenean, mendikotasun balorazioen itxaron zerrenda egungo 55 egunetik hilabetera jeizteko hitza ematen du diputatu nagusiak. Eta Bilduk ezetz. Que, por cierto, Nafarroako akordioan konformatzen zate 4 hilabetetik 3 hilabetera jeistearekin. Eta harrigarria dana da, han publifikatuta omen dagoela sistema. Pues, ez dakit zenbatean joko eraginkortasuna asaltzen duen horrek. EH Bilduk eskatutakoari erantzunez, zaintza zerbitzuengatik ahalmen ekonomiko txikiena duten erabiltzaileen kuotak murrizteko, proposatutako 4 milioiei, EH Bilduk ezetz. EH Bilduk eskatuta, sektoreko langileen profesionaltasunean eta zaintzaileak gaitzen are gehiago inplikatzeko 3 milioi agindu, eta EH Bilduk ezetz. Udalentzat tokiko zaintza ekosistemak indartzeko eta etxasetzeko zerbitzuak indartzeko 4 milioiko funts bati, EH Bilduk ezetz. Eta Gipuzkoako udal txikietan gizarte zerbitzuak handitzeko beste 2 milioiei, EH Bilduk ezetz. EH Bilduk eskatu bezala, berak eskatu bezala, energia berriztagarrien prozesu deliberatiboak gauzatzeko konpromisoari eta horretarako 1 milioi bat jartzeari, EH Bilduk ezetz. EH Bilduk eskatu bezala eskualdeko garapen agentzietan transizio ekologikoa landu dezaten beste 250.000 eurori, EH Bilduk ezetz. EH Bilduk astelenean eskatu bezala, hau edanak astelenekoa energia komunitateentzat beste 1,5 milioi bat jartzeari, EH Bilduk asteazkenean ezetz. Lurralde guzeko zerbitzuak handitzeko eta hobetzeko eta flota berritzeko eta sektoreari transizio ekologikoan laguntzeko eta bidegorriak sustatzeko ia 14 milioi bideratzeari, EH Bilduk ezetz. Industria, enpresa txikiak, ikerketa eta garapen agentzietarako beste 1 milioi batetik gorako partida berri bati, Bilduk ezetz. Eta euskera arloan, berdin. EH Bilduk eskatu, euskera eta euskerazko aisialdia lantzeko, eta UEMarentzat diru gehiago, Eider Mendoza diputatu nagusiak beste 520.000 euro agindu, eta EH Bilduk ezetz. Horiek denak dira, foru gobernuak aste honetan bertan eskainitakoak EH Bilduren azken eskariei astelenean egindakoei erantzunez.
Eta horiei guztiei EH Bilduk ezetz. Azkenean, Otegik aurreko hartan, aipatu duten aurreko hartan iragarri bezala, Bilduk aurtengo marra gorria atera duelako Peperen baiezkoarekin EH Bilduren ezeskoa. Aurreko bilera guztietan ez bezala, azken momentuko esklusibotasun exigentzia. Aurtengo marra gorria, esklusibitatea eta betoa. Gure ustez, oso demokratikoa ez den jarrera bat, por cierto. Bai, Iribarre batekin, seguramente. Asko landutako estrategia baten baitan jardun bai dezue. Jakin ezazue zuek eta entzun gainerako guztiak, bai Gipuzkoako PNVk eta bai Eider Mendozak EH Bildurekin aurrekontu akordioa iristeko erabateko borondate zintzoa izan duela azken minuturaino. Por cierto, Podemosekin izan duen bezala, naiz eta gaur goizean azkenengo momentuan ezezkoa esan. Hauek gutxienez estrategiak lantzen dituzte oso sofistikatuak. Gurian esaten esan bezala zuek lardaxka ibiltze zeate. Eta EH Bilduk Foru Aldundiaren borondate zintzo horrekin malamentean jolasean. Ibili ondoren, esan dio, ezetz. EH Bilduren asmoa lehen eta orain bakarra izan delako, Gipuzkoan, hobeto esan, PNVren kontrako kontaketa elikatzea. Irribarre batekin, dexente zinikoa den irribarre batekin mozorrotuta. ¿Cuál es la conclusión? La conclusión es que EH Bildu siempre ha sabido, del mismo modo que yo siempre he sabido, de hecho, diría que todos siempre hemos sabido, que la Diputación Foral de Guipúzcoa ha tenido siempre voluntad de acuerdo sincera con todos, sin exclusiones y desde luego y por supuesto con EH Bildu. La conclusión es también que la estrategia de negociar y defender unos muy buenos presupuestos públicos para Guipúzcoa de la diputada general ha sido acertada. ¿Y por qué ha sido una estrategia acertada? Porque, por desgracia, repito, es una pena, las exclusividades en la negociación solo se pueden plantear cuando hay un mínimo de confianza entre las partes. Es necesario ese requisito para plantear una exclusividad en la negociación, que haya un mínimo de confianza. Y por desgracia, y es una pena, una vez más, este año ha vuelto a quedar en evidencia que en Guipúzcoa no nos podemos fiar de EH Bildu, eso sí, de una manera mucho más sofisticada. Hainbeste kopiatzen diguzue, gure goiburuak ere zuenak direla sinetsita zabiltzatela. Adibidez, aurrena aberria eta gero alderdia dion hori, edo beste batzuetan moldatuta aurrena herria eta gero alderdia. Bistakoa da, ezetz. EH Bildurentzat aurrena EH Bildu dela. Gero EH Bildu dela. Eta aurrena ere EH Bildu dela. Boterearen leian ari zarete eta ez beste esertan. Bai, boterearen leian itxurakeriak eginez. Eusko Alderdi Jeltzalea higatu beharra daukazue horretarako, boterea zuen ganatzeko. Eta oso bereziki, Gipuzkoako Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta aurten 10. urtea, 10 urte katean, elkarren segidan, hemengo aurrekontuei ezetz. Gipuzkoako bertsolari txapelketa gainean degun honetan, bururatu zait. EH Bildurena 10rekoa dela, 10rekoa. Baina ez 10reko handia, edo 10reko txikia. Zuena da 10reko motza. Politika motza. Ezezkoaren politika motza, kontrakotasunaren politika motza, mozorrotuta eta sofistikatuta. Gero, Araban gauzatu dezue akordioa, hala da, baina estrategia honen guztiaren baitan gauzatu dezue. Akordio mozorroa jantzi dezue Araban, herritarrak despistatzeko jokoan.
Eta nola fida gaitezke horrela jokatzen duen EH Bildu batekin? Nola? Benetan beste aukera bat galdu da, konfiantza politiko irabazteko, eta ja ez dakiz zenbat dijoazten. Kontu aspaldi galdu genuen. Eusko Alderdi Jeltzaleak ez du onartuko herria nahasteko jokorik. Ezkerreko populismoa besterik ez den azpilanik. Ze populismoa bi muturretan gauzatzen da. Eta nabarmena da, zuen kasuan, erabiltzen dezuela. Demokrazian botoak ezin direlako nola nahi irabazi, gure ustez. Eta hori baldin bada zuen jokua, guk aurre egingo dizuegu, lehen ere aurre egin izan dizuegun. Bezalaxe. Bukatu zat denbora eta egi batzuk esan ditut. Eskerrik asko, Arrizabalaga Andrea.